hizkerak asko markatzen du. Denbora bat behar da, denbora bat behar du garapenak. Urte bete behar da, gutxienez gidoi bat gara, fundamento pixkatekin daukan gidoi bat, luze betare gidoi bat. Yeah. Idazteko, ez da behiratzeko, taldean sartu behar den beste jendeak konbentzitzeko, haiek ere euren aportazioak edo euren zanatzak jartzeko, eta hori egiteko gutxienez urte bete behar da, idazteko. Munduan glosa joian, ze gogorra den, eurentzako ze tabuak diren gusa asko, eta beste batzuk, inundik inoa ez, armak, superheroiak, erabili dut uste. Toke kulturar asko daude ere, eta ez da erresa, baina egin behar da, ez da behiratu behar da, zazkenen gaur egun ezin duzu pelikula bat egin bakarrik Euskal Herrian estrenatzeko, edo Espainian, Espainian egin behar, baizik eta pentsatu behar duzu fiskal gehiago zabaltzea, gero eta gehiago. Eta orduan ba, derrigor, zenbat derrigor partekatzen duzun eta hori eztabaida horiek eukitzen dituzun hasierako fasetan, hobeto. Ba,